duela urte asko hizkuntzalaritza eta itzulpegintza ikasi nuen Italian eta zer edo zer euskarari buruz entzun nuen ikastaro batean eta faszinatuta geratu nintzen eta ideiarekin egun batean edo bestean euskara ikasteko eta duela urte batzuk hasi nintzen buru belarri barnetegietan batez ere eta nire kabuz edo online bidez eta hemen nago orain irakurle bihurtzear eta gogo handiz. Nik esango nioke gogoz egiteko lan bat dela, irakurletza bat abiatzea gogoz egiteko lan bada, ez? Grin hori euskal kultura munduan zabaltzeko grina eta pasioa eduki behar da, ez? Ez da lan moduz egiteko lan bat. Eta era berean beste kultura batzuk ezagutzeko gogori ere eduki behar da, ez? Azkenean atzerrira zoaz, kultura berri batean biziko zara eta prest egon behar duzu herrialde hortan ere bizia egiteko, ez? Eta egun hauetan ikastaroan esan dugu azkenean irakurleak prest egon behar direla maleta egiteko, ez? Eta hori da nire aholkua.